publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handiegin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. BHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskal
zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara hitzean, bere garaia niño siniztu ezberan. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskarak garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku, kirolari eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari gazte, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itxasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu zen Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelai bere kolorea. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Gure herri eskolan, etxekoa zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Ikasi, entzun, heldu, ikusi eta ikasi, eta ondo entzun, hobeto heldu. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda!
ene bihotz barruan argitu nuena. Ai Matilda, ai Matilda. Berezia izango da gaurko irratsaioa, topera hasiko da asteko saioa, etxetik ekarri deu ahotsa beroa, orain egingo dugu spoiler osoa. Hey! Kurrin kurrin txerria, agertu da ipurdia, kurrin kurrin txerria, buztana gorria. Azaroa iritsi da, joan da urria, eta hasiko dugu San Martin berria, polita eta garbia, gure baserria, handik ekarri dugu Josetxo txerria. Hey! Kurrin kurrin txerria, agertu da ipurdia, kurrin kurrin txerria, buztana gorria. Hey! Kurrin kurrin txerria, agertu da ipurdia, kurrin kurrin txerria, buztana gorria. Tiriki trauki, ezin naiz oti jaiki, berandu ibilik ginen. Larun bakaua, luna llena, konturatzeako hasi zen berbena. Nahiko txarra, por cierto, una pena. Zuto batzea izan zen onena. Plaza osoa geneukan epaie, ta nire lotxa atera zen galtzaie. Gerriokoak perurenaren pare, baino eguzkitako antiojo kendu gabe bazpare. Tiriki trauki, ezin naiz oti jaiki, berandu ginen zuetan. Kaixo egunon eskolako ikasle, irakasle eta entzuten ari zareten guztioi. Gaur 6C gelako neskamutiok irratsaio hau eskainiko dizuegu. Horretarako hemen izango ditugu Ekai, Eki, Naia, Eki, Elene, Amaia, Elene, Enaitz, Manes eta ni neu Jule. Gaurkoan San Martin eguna izango dugu hizketagai. Gainera, pantailaren erabilerari buruz ere arituko gara. Horietaz gain, horoskopo zoroa, urtebetetzeak eta aurreko asteko irabazleak izango ditugu. Eta nola ez, lehiaketa! Elene, gogo handia dut irratsaio egiteko. Nik ere bai. Orain Elenek eta Ekik San Martin egunari buruz hitz egingo digute. Aurrera! Dragoi bola. Guazen lagunok, amets betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nondo zuloan, dagoen altxorrik ederrena. Gure mundua birla handi bata, ta hortxe posten duta altxore eder bat. Elene, gaur San Martin eguna alda? Bai, azaroren 11an ospatzen da Euskal Herriko hainbat tokitan. Eta baita munduko beste leku batzuetan ere. Ze interesgarria, baina zein da bere jatorria? Kondairak dio San Martin delakoa soldadu erromatarra izan zela, eta bere kapa baten erdia gizon behartsu bati eman ziola negu gorrian. Ez dakit oso ideia ona izan zen. Urtetan Euskal Herrian nekazaritza zikloaren amaieraren sinonimoa izan da, eta beraz negurako prestaketa. Baserrian txorria hiltzen zen negurako janaria prestatzeko. Ze goxoa dagoen urdai azpikoa. Azaroan 11 San Martin eguna, hause da zoritxarra izan duguna, nonbait guretzat zegoen guretzat fortuna, kartzelan pasatzeko zenbait egun ona. Txiak txiak txagia, postu
txio txoia, gora Euskal Herria. Txio txio txoia, oztu benikadia. Txio txio txoia, gora Euskal Herria. Zaroan amaika. Mozkor bat zuhaitz bati helduta zegoen, eta ezagun batek harriturik hau galdetu zion. Zer egiten duko hor? Hementxe badakit mundua nola hueltaka dabilen, bai eta etxeko ate parera noiz iritsiko zain egok, barrura salto egiteko. Txerri bat jatetxe batera joan da eta zerbitzariak galdetu dio. Zer nahi duzu, txuleta bat, baina mesedez nire lehengusua ez dadila izan. Ederra txisteak bikote, jarraian Ekai eta Manesek pantailaren erabilerari buruz hitz egingo digute. Aurrera ekipo! Garaz, taniko sartzen dugun bakoitzean, ta geure burutik joan daitezela gizarteko horriritzi guztiak. Ezkutatu zuten itzalpean, erakutsi ziguten beldurraz, baina gaur egun esan behar. Askatzeko garaia da, igiztuta besarkatu, geure gorputzez gozatu, lotxik gabe ezagutu. Sexuarekin bat izango gara, zutani gozatzen dugun bakoitzean, da geure burutik joan daitezela gizarteko horriritzi guztiak. Telmo Lazkano Zumaiarra herri eskolara etorri zen joan zen astean, LH 4, 5 eta 6 mailetan ikastaro bat ematera. Konkretuki sare sozialen arriskua kontatu zizkigun. Baina sare sozialak hain arriskutsuak aldira, Manes? Bai, doain dira, izan ere gure informazio guztia eskuratzen dute enpresa izaltzeko diru askoren truke. Egia, dena dakite guri buruz. Non bizi garen, non ikasten dugun, norekin ibiltzen garen, zer gustatzen zaigun. Horrela enprese publizitate zitotzen gaituzte. Gainera, fitxategi bat igotzen duzunean betirako hor gelditzen da. Zuk aplikaziotik ezabatu arren. Orain badakizuela unok, kontuz doain diren aplikazioekin. Eskerrik asko aholkoa gaitik Ekai, jarraian Telmo Lazkano berari egindako elkarrizketa bat eskainiko dizuegu. Noiz hasi zinen gai honen inguruan interesatzen? Hasi nintzen gai honen inguruan interesatzen, orain dela urte desente. Eta batez ere, hasi nintzen, ze topatu nun informe oso garrantzitsu bat, Facebook Files izenekoa, eta hor enpresak onartzen zuen zer nolako kalteak eragiten zituen haurretan erabengan, eta hori jakin da, ez zunez publikatu, ez ezer aldatu. Eta horrek pixka piztu ninduen, honen inguruan harago joateko eta ikertzeko. Izan aldu inoiz esperientzia txarrik aplikazioen erruz? Hasieran, onartu behar dut, hone guztian jabe edo jakitun izan gabe, nahi baino denbora gehiago ematen nuela nik ere. Eta gero bestetik, bai ikusi dut lagun artean eta ziber jasarpen kasuak, eta oso mingarriak izan dira, ze oso gaixi pasa duten ere lagunak horren ondorioz. Zenbat denbora gomendatzen duzu gehienez? Hori adinaren arabera izaten da, ze adinaren arabera behar batzuk edo beste batzuk izaten ditugu. Baina 0-6 urte bitarte horretan, medikuek esaten dute ez ibiltzeko pantailarik. 6-12 urte bitartetan ordu beteko langa hori ez igarotzea. Eta 12tik aurrera 2 orduko langa ez igarotzea. Baina hori da pantailen kontsumoari daukionez. Internetera sarbidea, alde zain beste atzeratu beharko genuke, heldutasun handi bat behar delako. Eskerrik asko. Zuei, ni esker.
Naia eta Maia, ekarri aldi guzue horoskopo zoroa? Bai, noski, hilabeteka egingo dugu. Urtarrila, urrengo azterketan 10 bat aterako duzu. Otsaila, 5 euro lurrean topatuko dituzu. Martxoa, aste honetan ez dituzu makarroiak jango. Apirila, Aquapolis Parkera joateko sarrerak topatuko dituzu lurrean. Maiatza, zure urte betetze egunean galtzerdiak oparituko dizkizute. Ekaina, azterketa batean 0 bat aterako duzu. Uztaila, lagunekin zaudera kartera lapurtuko dizute. Abuztua, arratsaldean bizikletaren gurpila pintxatuko zaizu. Iraia, maite duzun pertsonaren aurrean kristoren puzkerra aterako zaizu. Urria, ikasleak nahi gabe kafea botako dizu gainera. Azaroa, Josetxe izeneko txerri bat oparituko dizute. Abendua, lurrean portaventurako sarrerak bilatuko dituzu. Eskerrik asko neskak. Zinela da laza hartan bizerbezata biliztu oiukatu iso sentitu herriak behar gaitu gastatu askatu eta esan atera gaitezen orain zer ausartuko gara uda hontan eguzki batekin esan nizun ez zinela da motuko Eskerrik asko neskak, orain Ekik eta Enaitzek urtebetetzen atala eskainiko digute. Aurrera! Kaixo guztioi, hauek dira azaroaren 11-tik 17-ra. Kaixo guztioi, hauek dira azaroaren 11-tik 17-ra urteak betetzen dituzten pertsonak. Irubeko Aitzolo Izolak 8 urte beteko ditu, azaroak 15ean. Seibeko tutorea den Aneli Lizasok 29 urte beteko ditu azaroaren 11-ean. Zorionak bioi! Eki eta Enaitz, lehiakataren ura itxi zaigu. Joan den asteko irabazleen izenak emango aldituzue? Bai, 3. eta 4. mailetan irabazlea, Irubeko Libe Merino izan da. Eta 5. eta 6. mailetan irabazlea 5eko Laia Zubizarreta izan da. Irabazlea joan zaitezke Zeibegelara, sariaren bila! Adi orain, 3. eta 4. mailako entzalkan dela, zein animalia hil izan da gaurko gunean? Errepikatu egingo dugu. Zein animalia hil izan da gaurko gunean? Adi, orain 5. eta 6. mailako entzat galdera. Zerre eman zion San Martinek behartxu bati? Errepikatu egingo dugu. Zerre eman zion San Martinek behartxu bati? Ezaztu erantzunak Zeizegelara ekartzea.
Beno, iritsi da agurtzeko ordua. Espero dugu asko gustatu izana eta ondo entzun izana gure irratsaioa. Agur! Maule Muffin Errepika batetan nagunen artian Erritmorik bat atzaman genian Sekulan entzenek seberra sokuan Ragamuffin estaileko izenian Dibi dain dibidib Entzunez aziego de Ragamuffin Dain dibidibim dibidibam dibidibam dim Dantza gudekin Ragamuffin Sing maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Hamar bakarra gardo edan igintian Untxar txartzeko gurre solian Zinkako murriak hasi ziren dantzan Estilo bede hauen zutian Dibi dan dibidib Entzunez aziego de Ragamuffin Dan dibidibim dibidibam dim Dantza gudekin Ragamuffin Sing maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Ragamuffin Maule Kanuto bat eskian, katxia bestian Musika behatzen nahi mendien artian Dain dibidibim, dibidibam bim Dantza gudeken Ragamuffin Dain dibidibim, dibidibam